Eus fundazioa da, baina azken finean esango genuke mundu digitalarekin eta euskerarekin zerikusia daukana, ez? Azken finean .eus domeinuaren atzean dagoen fundazioa da, ez? Domeinua da, esango genuke, interneteko gure abizena edo, ez? Eta gure euskal munduari identitatea ematen dion domeinu hori da, ez? Egia esan, lehendakaritza lehenengo proposamena harridura hartu nun. Beti esatezu ni, baina ni, ze, ez? Eta emakumeok badaukagu hortarako joera bat, ez? Esatezu nik merezi dut. Eta gero, bueno, neurri batean ilusioz eta arduraz, ez? Lantaldearekin bide on bat egiteko gogoz. Nik uste gaur egun alde batetik hizkuntza batek iraungo badu interneten presentzia bat eduki behar duela, ez? Hala adierazten dute azken urtetako gertaerek. Eta nolabait datuek adierazten dute .eus badala euskararen domeinuan, esan behintzat euskara gehien erabiltzen den domeinua, eta identitate hori ere, ez, bada aitzakia bat euskara gehiago egiteko horreta herri bezala ere, ez, batuago sentitzeko aukera bat.